Koloreztatzen, igual. Koloreztatzen? Bai, Aha. koloreztatzen oso erreza, ja, oso azkarra egin duen. Bai. Eta zenan ja pentsatzen, benetako zailtasuna izan da, txuri beltzeko marra. Irudiak, ez? Irudia, marra, eta... Jaja, marrazketa, ez? Bai, eta koloretan gauza polit bat egitu diota. Bueno, aspaldidanik ja dokumentaleako neukan buruan zala, kolore badaukate alako esanai bat, badago azalean ikusten da, ez? Dago gris... Urdin desaturatu bat edo grinska, hola, hotz ilun bat trista dala erderaren kolorea, ez? Aha. Edo frankismoa, edo... Eta gero dago, kolore bat dala horiska, eta hori da, urre kolorea, eltxorra, edo etxeko zutondoa, eta hori da, euskeraren kolorea, eta, kominki honetan, lehenengo horrian ikusten da, Aha. eta gero dago, baita ere, gorri hori ez, Txiarregiren buruaren, Sua. bai, jartzen dara, ezin duenean hori atea, jartzen da, zutan ez dela.